Booktuber Boom, Booktuber lehiaketako hirugarren edizioa martxan da kuadrilla. Eta zer da Booktuber Boom, Booktuber lehiaketa? Ba, Eusko Jaurlaritzako liburutegi zerbitzuak eta Galtzagorri elkarteak antolatutako egitasmo bat da. Eta zer da Booktube bat? Ba, Booktube bat da liburu baten inguruko gomendioa edo liburu bati buruzko bideo bat grabatzea kamar baten aurrean ni momentu hauetan itxen nahi naizen bezala. Eta Iban, zein berda lehiaketa honetan parte hartzeko? Ba, oso erreza da, 14 eta 18 urte bitartean balima dituzu, liburu bat irakurri, gidoitxo bat prestatu kamar baten aurrean jarri eta kontatu zer iruditu zaizun liburu hori. Editatu, askar-askar, simple-simple, YouTubera igo eta listo kalisto maritrini! Eta importante, gero Booktuber Boom lehiaketako web orrialdean parte hartu formularioa betez. Nahi beste bideo bidale ditzakezue azaroaren 29a baino lehen. Eta atentzion everybody, ze aurtengoan sari potoloak daude jokoan. Nahi dazu behakin ze sari dauden? Epaimaiaren sari nagusia, Booktuber lanetan jarraitu alizateko materiala, kamera, tripodea eta mikrofonoa. Eta 200 euroko bonua liburu eta diskotan gastatzeko. Toma tomate tomaton! Epaimaiaren saria, GoPro bat, ole, eta 100 euroko bonua liburuetan gastatzeko. Eta amaitzeko publikoaren saria, abentura txango eder eta polit bat. Gelitu bideoa, ze azkeneko sari bat aipatzea ahazuzet. Gipuzkoaren zat, Gipuzkoa saria zertan datza, GoPro bat, eta 100 euroko bonua liburu eta diskoetan gastatzeko. Toma! Eta dize irailetik aurrera 9 kedada desberdin antolatuko ditugu EAEko liburutegi desberdinetan. Kedada hauetan Booktubeak zer diren, Booktuberrak nolakoa dien, nola grabatu bideoak, zalantza horiek guztiak asetzeko eta horiei erantzun bat aurkitzeko posibilitatea edukiko dezute. Eta zer irakurri ez daukazula, ba ez dago bate problemaik, sartu booktuberun.wordpress.com blogean eta hor daukazu liburu zerrenda luze bat irakurtzen. Eta listo kuadrilla, animatu parte hartzea Booktuber Boom lehiaketaren 3. edizioan eta ni horrego nahi zuen bideoak ikusten eta bertzi iruditzaten esaten, bale? Oso ondo, hala, venga, gero arte, aio, aio, aio!